Disko hau sortu zen, liburu baten aurkitu nituen poema batzutatik idiaren zaintzari buruzko 10 estampak daka izena. Eta, da, hitu dezue, den guztien idi baten inguruan aidien poemak dira. Kepa Egiluz bilbotarrak itzuli zituen euskera, berez txinar jatorriko poemak dira, 12. mendian idatzi zianak, hori uste da behintzat. Eta, idi baten inguruan da, beste zentzu badaka, metafora bat edo da idila, eta nahiko irekia da hola interpretazioako edo. Eguzki epela brisa freskoa laugarrena, atzematea. Handiaren poderioz idia euriak ikusten du ibaiak entzuten du zuk ikusi nahi al nauzu. Lanerako alferrez Stockholm sindromerik ez espazioan zehar nabil aireratzea hitz denak ahaztu nahi ezer ezean alai aizearen jabe kontrarik egin gabe euriak ikusten du ibaiak entzuten du zuk ikusi nahi